Ongi etorriak Txoriene sasoi honean programara. Bueno, arratsaldeon guztioi eta arratsaldeon zuri ere. Berdin, Jaione. Bueno, bidu, sarrera gisa, hola, zuzenen. Nork ez ditu olentzeroak aurreratu. Olentzeroak aurreratzea etxe guztitako klasikotako bat da. Lanak arintzaldea, pixkate, aurreratzea edo, bueno, aixe. Aitortza bat, nere bururi opari bat indiot. Bota. Kimizefa. Bueno, hobeki esan da, alde batetik olako esferifikazioak iteko kit bat, sukalden jolaste aldea, edo hola esaten dena abanguardismoan pausutxo bat emateko, eta beste alde batetik haunsera indako bidaian otar bete izozki ekarri ditot. Orduan, bi opari hauetatik tentaldin erori naiz, egie da, baino zeozeona aterako delakoan nao, gaurko errezeta. Zein den gaurko errezeta, Valentziar koloretsua. Valentziar koloretsua? Bai, eta esango zuen, zergatik? Bueno, lehenengo eta behin. Baina, Valentziarra edaria? Bai. Bale. Eta? Hoixe, sukalde nola jolaste aldea edo, nere burui opari indioten olako kit honekin, esferifikazioko kit hauek ekartzen ditue kimikako osagai batzuk, zitratoak, kaltzioak, alginatoak eta bar, behar dienak ez da, gu ez gaur dana dituk egia esan. Baina, sartu nahi baldin baduze pixkat hortik, olako esaten dena sukaldaritza molekularren badaude kit batzuk eta abia puntu gisa oso ongi daude. Orduan zanon, zein daiteke honekin, zeren eta esferifikaziotako bat da esaten dena alderantzizkoa, honek izaten duna da olako gelatina geruza bat eta barrue likidoa. Hoi da alderantzizkakoa, zeren eta esferifikazio ugari daude, eta orduan gu horrekin saiatuko gea. Orduan zanon, pelas, nola izango litzeke hola goixoa, bapaten plast ingo lukena, laranja azuku bat, sasoiko produktu bat, beste alde batetik, garai baten edo ohikoak ziren ere Valentziar edari hauek, koktel hauek, orduan, hori kombinatuta. Eta gero koloretsua zergatik jarriko dizkigulako izozki bolatxo batzuk, honi laguntzeko. Hori alde batetik. Zer behar duen gehiago Valentziar batek? Vainilla izozki bat edo zapore bat, ez? Orduan, kasu hontan, ingo deuna da, honako gozogintzako krema bat. Hori, zigorren ardura izango da, hori itia. Hortarako daude, dauzkegu alde batetik, hemendiken 2 gorringo aterako dizkegunak eta horko bat, 3 gorringo, azukrea, vainilla estraktua, arto almidoia eta esnea. Horrekin, berezko, gozogile krema bat iteko. Eta oinarri bezala edo, Valentziako beste altxor bitxioitako bat dela arbendola. Beraz, hemen, ingo deuna da olako opil bat, arbendola opil xafla bat esan genezake, eta hortarako dauzkegu 2 aukera bat, arbendolak bere horretan erabiltzea, 125 gramo birrinduta, edo lehengurteko turroiari erabilera matea bengoz behin datozenei emateko toki, ez? Lehengurteko turroia dago zoa indik etxean, Jaione? Aitor dut, hau ere. Ero asko ekarri zizuten ez duzu etxean jaten? Aginaldoan tokatzeienak jaten dugu, baina hala ere, irairako urrirako hasi erosten. Ni ez, baina, hemen. Orduan zeingo deun olako xaflauek iteko, ingo deuna da turroia birrindu, eta gehituko dizkiogu 2 zuringo, harto almidoia eta gurina guzti hau nahasi, eta utziko dugu pausatzen 30 minutu. Jarraian, 180 gradutan, labean, goitik eta behitik berotzen izango deun hortan, ingo ditu olako xafla batzuk, eta hauek 15 minutuz. Gero aukera daukezue forma ematea, teia forma ematea edo bere horretan uztea. Nahiko biguinek aterako die, zeren eta ikusiko duzue teknika zein den, nik ez dut gogorrea ingo. Bizkotxo antzeko zerbait jateako azken, bai, eta esferifikazioari dagokionez azaltzeko prozedura, lehenengo eta behin hau bainu bat behar du. Likido bati kaltzioa gehitu, eta kaltzio hori sartzen denen alginatoan iten zaio geruza hori, kontraste bada, azkenen behar du olako erreakzio bat. Hortarako zeingo duen, hemen daukegu litro bat ur. Honi gehitu bartzaizkio 5 gramo alginato. Eta birrindu behar da ahalik eta hobekien, irabiagaiukin, eta utzi behar da, edo ordu erdi gutxienez, edo gau oso bat ozkaiun. Pausatzen, eta gero ateratzen denen ikusiko dugu, lodi xamarra da, hola, berriz beste bueltatxo bat eman, eta hori izango da bainua. Gure esan genezake esfera horiteko, laranjak, hau zukutu. Kaltzio horrek, gehituko dioguna, honako kaltzio hori, beharrezkoa da erreakzio hortarako, baino azidoa
pH-ak neurtuta behar du gutxi gora bera, gainekon ez du lortuko erreakzio hortako zein bar deun erregulatu, zerekin zitrato sodioakin. Hau denak kitean etortzen da, lasai. Sodio zitrato pixkat, inbar deu loditu, noski, hortarako daukeu goma xantana hau hotzen loditzen dela, eta, bueno, esan dako, hemen kaltzioa. Beraz, hau dena da birrindu, irabiatu, gehituko digu noski olako patxar bat, bueno, nahi duzuen, ez dakit markak esatea da, baina laranja patxar bat. Laranja patxarra, bai, normalen egiten dela valentzianoan. Hori da. Eta listo, orduan alde batetik izango deu arbendola xafla, beste aldetik izango deu krema, beste alde batetik izango ditu honako esferak, eta bukatzeko izango ditu izozkik. Orduan, bueno, bai, saiatuko geha zehoze pompoxoa egin, bai? Ese seguro, pomposoa seguro. Eta pompoxoari eginga jartzeko, bueno, izango ditu hauntxera indako honako bidaiako bideo batzuk, Milika proiektua ezagutzeko. Bertako gidaria Miren da, eta, bueno, izango duzue bera ezagutzeko aukera badatu zen, 40 minutontat hauetan? Ni lanen hasiko naiz, bai? Bai. Eta, bueno, zuei askori, pixkat esferen da kontu txinatarra, ni ere bai egia esan, ja, nik esferen da kontu hau, izan zen, adria hasi zen eta honekin, eta nik egia esan, ikusi dut, eta prozedura nola dan eta bai, baina nik neuk jatetxetan da lanean ibili naizenean, ibili naizen jatetxe motagatik eta ez dugu hau inoiz zein. Baina benetan mundua dela, oin hasieran igual, ematen du txino dela, entzute ikugun horre osagaiak eta entzut da, baina, hainbat eta hainbat informazio dago, liburuak, zarean ebai, eta etxean ikia ez da intzaia, eta benetan berezia dela, eta geratuko zaetela denekin. Eta autopari bati nahi baduzu aukera da dela, edo norbait etxen daukezuela hola xibarita, edo gustatzen zaiola sukalden benetan sartzea ibiltzea, aukera bada holako opari bat ikia. Ies egin nahi ditarra. Bai. Ekarri. Bueno, lehenengo esferifikazio formula patentatuta daue, jarraiekoak die daudenak, Adriarenak eta horretan. Bai, hau izan ziren hori, hasi ziela, zientzilarekin hitz egin, da, sukaldeak azkenien zientziti badu, zerbait, eta hor zer reakzio gertatzen ziren, eta zer inaltzen, da gauzak ikertzen eta hasi ziren, eta, bolako, azkenean lortu zuten, horrelako, osagaiak eta olako lanketak eta gauza bereziak sukaldean sartzea, ez? Da, azkenean, esferena da hori da jaiona esaten duena, ez? Hartu, zukolako berez, olako bolatxo bat olan ematen duela arrautza bat temperatura basuen indako aguan sartu, eta lerketa hori, ez? Barruko likidoena eta hor sorpresa hori, ez? Zer dan? Eta hori gure hau zapaian, sortzen duena horre guztiak, ez? Eta horren artean, klasiko bat, valentziarra. Ostra, hori Zema jatetxetan, zema Valentziara atera egote dira. Ni nahu, oitako pile prestatuta. Bai, ez? Gaztetan, asko eskatzen zen bitu. Egia da eskozesa eta irlandesa diela maiz edo, eskatu izan dienak eta agian gogoan ditunak, ezagunenak. Bai. Baino, tarten, Valentziarra ere bai, kontuz. Valentziarra, hau 1998an sortu duen Madrilko Constante Gil, margolari eta ostalariak. Eta hori, azkenean bakizu, horri otu zitzaion, nastea, kafea, vainilla, ez laranja zukua. Vainilla izoskia eta molako laranja patxar bat. Gran manierra izan zala, ez, gaina berezik. Eta, hor kombinaketa hori, ezaguna intzan. Eta, zenbat eta zenbat hartu dien, baina, Valentzian baseukaten beraien erari famatua hori baino lehenagotik, Valentziako ura deitzen ziotena, eta hori izan prestatzen zuten laranja zukua, gehi, kaba, o txampana, eta zer izango zuten, horako apardun bat, ez? Eta ezaguna, berez, Valentzian hori izan. Gu Bilbon bakan eukan baita, Bilboko ura. Oi, ama. Zuko ez da izan, edo? Bilboko ura, berez, Bilboko ura izan zen, hemen bakizu Bilboko 1900 urte horietan Bilbon diru asko ontzala, industria topera zegoen eta horra zizien arropuzkerien batzuk kabari Bilbon ur bezala kaba eraten zutela esaten. Horren beste diru zeukatena, sobera zeukatela eta bereiek kaba eraten zutela ure izango basan moduan. Eta hor Nikolasan, Donostin badago historia bat kontatu zutena, gertatu zala, Atletikek Realan kontra jolasten zuen, irabazin zuen Atletikek eta Bilboko afizionatu batzuk julzen Nikolasara
eta eskatu zuten, denetik, ez, angulak, kokotxak eta danetik, eta erateko zen nahi duzue, Bilboko ura. Eta zerbitzari ez Bilboko ura, parkatu, baina hori guk ez daukago. Nola ez? Bilboko ura, parkatu, guk txampanari Bilboko ura deitzen diogu. Eta txampana izango zu, eta hartu, eta faktura ekarri zietenean, zerbitzari hartu, eta honek harrituta geratu ziren. Ostra, zemerke, ez, eta izuta, txampana ez diguzuela kobratuta. Ez parkatu, guk hemen Donostin ura ez dugu kobratzen. Bilbon. Eta zienten kobratu dugu txampana. Eta txampana eta zieten eskaba, hartu, eta esan zuten, bai, zuek arruak, guk gehiago. Hartu eta ez, guk hemen Donostin ura ez dugu kobratzen. Eta, hortxe. Arrapazak txiribiton. Eta gaur egun, Bilboko ura, normalean ura bezala hori, saltzen dute usteot botila batzu, baina ura omen da. Baina berez Bilboko urari handeitzen zaio kabari, eta anekdota hori politia da, ze hauek juntzien de bilbainos, eta bilbaino handi hauak arrukitzu zituzten Nikolasako zerbitzaide. Bai. Ongi. Toma. Bueno, hemen, 300 mililitro laranja zuku daukegu. Gehitu diogu honako patxarra. Eta hemen nik txuleta gisa edo zuek etxen olako kitik edo eskuratzen baldin baduzue proportzio batzu daude. Orduan, zitrato sodioa, pH-a jeisteko gutxi gora bera da litroko 3 gramo. Beraz, hemen 300 gramo baldin baditu, bataz besteko ate barra daukegu 3ko erreglakin, orduan, bateratzen dena, 0,0 gramo bat. Vale. Orduan, gramoa, barrura. Xantana, loditzeko, barruda. Jakina duzu honen proportzioak zein dien, o beste gabe? Nik ja, prozedura nola da, hori azkenak instrukzioetan da. Hori da, batzutan etortzeie bestetan ez, baina, bueno, esan bezala liburu badaude, eskuratu eta bertan dituzue. Eta honetako bai beharko zuena, interesa sentitzen bazu eta badaude pixuak, ja gaur egun, ja gramoka eta edozein pixuk ez dago hobeto nahiko zehatzak direna, ze hau bai dala, ondo iten baduzuen neurriak eta zehatz eta jarraituta, ondo ateratzen da beti. Hori da. Hor da, noin, dana birrindu. Zaporea eta ez da aldatzen, ez? Eta, bueno, goma xantana, besteak ez ditu erabili, goma xantana txorienen erabili dugu, eta goma xantana azkenean da, guk hemen, gure sukaldetan da, arto almidoia erabiltzeko ohitura badaukagu. Arto almidoia beti nahazteko zerbait loditzeko behar dugu likido hori bero egotea. Goma xantana zer dauka bere alde? Hotzean loditzen duela. Ez da behar, ez du beharri beroik loditzeko. Hori da, behira. Eta hori erabiltzen da asko, dieta behar dutena jendea tragatzeko eta arazoak eta dituzten entzako eta holakoak erabiltzen dituzten. Bai? Bale, hau, ozkaiura dijoa eta esan bezala ordu erditxo. Mesedez? Bai? Barrura, hemen. Litro bat ur eta alginatoa. Alginatoa bere horretan, eta irabiatu inbar da, birrindu inbar da. Ez haitu almidoia bezala aparte urtutzen edo disolbatzen, etzaizu aterako eta. Esan bezala, barrura eta guain, irabiagaiukin emango dizkiogu 3 minutu gutxi gora bera 4, hor birrintzen. Eman da. Ondo, 3-4 minutun zein dezakegun? Iparraldera joan. Hori da. Eta bertan, proiektu politi honen zerbait gehiago jakin. Donibane Garazi eta Baigorri artean hauntzen munduko fruitu izozkiri goxoenak aurkituko ditugu, Mirenek egiten ditu, eta bertara etorri gara bai izozkigila eta baita proiektua ezagutzera ere. Arratsaldeon Miren. Arratsaldeon. Eguzki honekin izozki bat ederki sartuko litzaigukela eta honeraino etorri gara. Aurkezte aldera zu laboraria eta izozkigila ere bazara eta honekin biak uztartuz milika sortu duzu, baina bueno, zer da milika? Bai, hori azaldu duzuna, milika nik sortu dutan markada nire izozkien aurkezteko edo saltzeko, eta nik izozkiak egiten ditut nire baratzean pusatzen diren, ekoizten dituzten fruituekin, fruitu eta fruitu gorriekin. Fruitu hauei irtenbide bat emate aldera sortu zenuen edo benetan izozki jale sutsua zarelako?
Bietatik bada, maite dut fruituen ekoiztea, fruituak bolena eta fruituaren lantzea. Eta beraz, fruituaren lantzearen ideiarekin izozkiena etorri zen. Eta balantza batean jarriko bagenu, edo jarriko bazenu, laborari izatea, laborantza, edo izozkigile izatea, izozkiak egitea, zeinek irabaziko luke? Lehenik laboraria naiz, hala ere. Orduan, Baina bata egiten dut izozkiak egiten ditut laboraria naizelako, baina bien arteko oreka gustatzen zait. vale, orduan lehen pausua, belardian edo, bueno, ez landaketan dago. Hori da, baratzean. Fruituak ikusiko genituzke? Bai, goazen. Eta izozkiak egiteko dena etxeko frutakin eta... Dena, eta jarraien ikusiko duzu gaina nola, eta non. Bueno, Proiektu hemen. polita, benetan Oso. gente benetan aparta da Euskal Bai, Zaie, venga. hori da, hemen, Zein dugu? alginatoa eta uran hasita. Vale. Ikusten duzuen bezala, bueno, hau, guain, ozkaiura. Vale. Ordu erditxo. Nik hemen bitartean, gozogile krema ingo dut, gozogile krema iteko azukrea eta harto almidoi alde batetik naziko ditut, hor esnea berotzen daukat, eta vainilla estraktoa erabili behar dugunez, ez du zetan irekin behar vainilla adar batekin. Bestela vainilla adarra, ero kanela botako genioke, hor irakiten utzi, infusionatzen, guk esan dago, kasu honetan ez dugunez erabiliko, egin duguna da hauek nazi, eta gero arrautzak gorringoak, 3 gorringo, eta vainilla estraktua hemen bota. Eta gero horra. Astu gabe. Eta astu gabe esan da, kontutan izan, 10 egun barru EITB maratoia izango dula, eta urtengo gaia da, Alzheimerra bihotzeko gaixotasuna da. Bakizue, abenduaren 16an izango dela, eta guk zuei bi gauza dauzkagu eskatzeko. Bialdu behar diguzue, hartuta zuen oroitzapen, berezin bat, bideoen bat, abestiren bat, zerbait daukazuen hor hiltzatuta zuen burmuinan argazkiren batero, hori bialtzea, eta gero zetake taldearen ze ederra izango den abestien, beraien bertzio batero abestea, eta bialtzea, horre EITB maratoiaren web horria ongo da, horra bidali, eta jai handi bat ingo dula, gero bakizue, horre diru laguntzak, eta nahi duena bakoitzak alduena emateko, honek egunetan joango gara berri gehiago ematen, eta kontu korrente irikiko da, eta denok kausa honen alde. Hori da, denok honekin bat. Hori da. Jaione. Bai, hemen. Hori, zomuz. Iazko turroia, ba. Hori jatea batzeo baita hola bakarrik, Aldearreko gelditukoa. Aldearreko geldituko dela. Bai, baina, zakit. Aprobetxamendurako, zigo. Bai. Sukaldaritza molekularra bai, baina etxekoa ere aprobetxatuz, daukeguna. Hori beti. Eta gu hori, hemen askotan, eta errezetetan da, bota ez da bota behar aldala, ezer. Ni behintzen niri botatziak gustatzen zait, izugarri. Eta gure etxean, esan duzuna, Gabonetako txarean eta baita askotan kabat etortzen da, eta lehen aipatu dugu Valentziako ura, ez? Valentziako ura hor, koktel bat ere bazegoen, 2 bertzio daude koktel horrenak, eta, koktel honek 1926 eta hor, hainbat, txapelketa batzuetan da irabazi, Valenzaria irabazi zuen, eta, kombinazioen asketa 2 bertzio daude, eta hor badago, Savoy Cocktail Book, holako liburu bat, koktel gintzan ingurukoa, Harry Crackdockek idatzia, eta hor agertzen dira 2 bertzioak. Batek dauzka. Segundu txiki bat. Bota. Bai, hemen zigorrek azaldu do, ez? Gozogile krema iteko 2 gorringo apartatu ditula hemen zuringoak barrura. Eta ingo du pixka tarrotu. Gehituko diogu jarraien gurina, eta gero gehituko dizkiogu harto almidoia, eta gure arbendola birrindutakoak. Arbendola edo turroia. A ber, bota, liburu hori, zer? Batek omen zaukan, laranja biterra, gero 100 lauzati, laranja biterra. Eren bat, laranja zukua, aprikot. Hori aprikot, zea da, albarikoke. Albarikoke brandia, patxarra. 2 eren,
Eta ero hori hartu, eta pak ondo nazi, eta kristalesko edalantzian kopa batean aurkiztu da zen. Eta ero zegoen, beste bat, zala, lau atal biterra, laranjana, eren bat, laranja bat, dena berdina, gehi, xampan txorrota da bat. Eta hori, txak, nazi. Eta hortik xampanakin tiraka, eta lehen Bilboko aletika, Samamesen oso ohikoa da, bota barruan eramatea, nik jende desente zautzen dut, txampana ardo gorriarekin nazita. Erriexako ardo gorria eta txampanan erokaban nazketan, benetan goxoa eta arriskutsua dela. Bai, arriskutsua izango da. Arriskutsua. Nik, petxo, legunean jaien esan dut, 17 urtekin nire lehenengo arazoak alkoholarekin izan zen, hori, Gabonetan, goratzen izan, entrenamentu izan gendula, gero zerbait janetxean korrika kuadrillakoekin futbolera jolasten, gero txokora joan ginen, hori izan zen 24ean. Txokora joan ginen, han txampana atea zuten, da ni txampana gustatu ez, da lehen guzuak esan zian igorrek, nastu ardoakin, ikusiko ze goxua, eta nastu zian ardoakin da, goxua, bat eraman nuen. Bigarren atea ziaten, da ez, bigarrena eran, altzatu eta lurrera. Eta naiz gogoratzen esertaz gehiago. 24ean. Osea, famili guztia faltzen da zigor, oian da oroitzapen bakarra neama hurbiltzen iana orinalakin, eta hoe ondo nutzi eta zigor, gero hau emendako eso, hori bada bakarrik hau inberdu. Kontu zibile. Oroitzapen hori hiltzatuta goa askatu. Bai, baina hori uste dute banatu irako ez duela balio. Bale, zigor, venga. Ez, horrek ez du balio. Bueno, hau, ikusi bezala, osagai guzik bertan daude, nazita daude, eta goen pausatzea. Eta ez dakitu hartu zareten, apur bat edo apartatu dugu edo baztertu dugu, gero amaieran apaingarri gisa edo. Gainetik olankuz. Vale. Beraz, esan bezala, hau barrura. Ta ne bien bitarten gozo gile kremaiteko. Hemen dakau esnea beroa, eta hemen dakau nasketa. Gorringoak, azukrea, harto almidoia eta esne pixka bat. Hau, akizue beti, harto almidoia gehitzen danean, otzean, egon behar da botatzen dio likuidoa, eta ja, behin irakiten dauenean, dena nazi, eta erain, irekin aldi bat, eta hor pixatu kingo dugu, emeki irakiten, eta gozogile krema, misterio gabe, honek ez dauka ezer, Ados. Bueno, guk hemen lanak aurreratu ditu eta daukeguna da, gure arbendola edo turroi opilentzako da pausatutako orea. Beraz, oain, bigoiaran laguntzakin. Hartu. Zati bat. Bota. Eta zabaldu. Opil forma eman, bai? Eta ingo ditu, ematen duna 6-7 dolaterako zaizkigu. Eta bere horretan jateko goxoak di, baina, esan bezala, gaur postre gisa edo, ohe gisa erabiliko ditu gure postre. Osa, gero zen ezun, muntatu lan, milorri bat izango zantzea lan... Sandwich bat. Vale, sandwich bat. Eta, bien bitarten zuek ere, milikan proiektu ingurun zeo zer gehiago jakin nahi baduzue, aukera duzue zen eta benetan ikusgarri da proiektu honen ardatza zein den, filosofia alde batetik, baina gero non bideratzen duen, Eta nola nahiko lur saia hau, handia benetan. Ditu 2 hektarea orotara, 2.000 metro karratu. Eta zeintzu dira bertako fruituak edo hau adibidez, esan duzu, ahabia. Ahabia, hori da. Arandanoa. Eta honetaz gain? Honetaz gain, beraz hemen baditut handere mahatz beltzak, beraz groseia deitzen duzuena, handere mahatz gorriak, beraz groseia gorria, mugurdiak, arabarba, masusta, horiek fruitu gorriak. Eta gibelean baditut zuaitzak, sagarrak, udareak, aranondoak, bertxikondoak, pikondoak, arabeletxekoak. Eta gerezia. Eta gerezia ere, mil esker. Bada. Entzuna dut, egia esan, izozkekin iaz hasi zinela gutxi gora bera, baina hemengo lanan ikuste aurretikoa dela, ezta? Dela hemen. Bai, hori da, lehen urratsa izan zen zuaitzen landarien landatzea, eta hori duela 4 urte egin nuen. Eta
Eta 2 urte pasu ziren, eta 3. urtean hasi nintzen fruitu biltzen eta beste lakatzen. Dena ekologikoan horrek ere, eskari berezi izango du, ezta? Zaintza aldetik, saiakera aldetik. Bai, hori da, beraz, nahi du ere eskulan gehiago badela, hautatu dituztela motak egokiak zirena sistema hori, beraz, alere azkarragoak, eta bai, zaintza handia egin behar dela, ez baita produktu kimikorik baliatzen ahal, mamuts edo eritasunen kontra. Eta hemengo lanak udatik aparte urte guztira luzatzen dira? Bai, gero udatik kanpo, baditut zuaitzen mostelanak, belajen kentzea, landareen zaintza desberdinak, beraz urte osoan alere bada segipen bat egitekoa. 188an zuk edo 100ean? 100ean, bai, pixka bat gehiago batzutan. Eta, hemendik obradorera, ez da? Eta zure obradorea ere oso berezia da. Bai. Konta iguzu mesedez. Bai, beraz nire lantokia kontenedor bat da. Beraz, abantaila du mugiko jai zaiten aldena, niaz bizina izen lujaren jabe, eta beraz, sistema bat pentsatu dut, nire lantokia ala ere hor egiteko, eta inbertsio sobera handi bat egin gabe, eta hori izan da manera aski interesgarri bat. 100ean bakarrik egongo zara, edo bakarrik egingo duzu, baina 100ean baina gehiago ere emakume eta ekintzaile zoragarria zara benetan. Ei, ez gezurrik esan, ikusten zenbat fruitarbola, zenbat landare, zenbat lan. Eta urte guztien dana, beti daula zer, baserrian beti dau zer egiten. Bai, baina hori dena kudeatu indar da, Bai, enpresa bat. Bai, eta laguntza izaten du jaso alditan, eta olako sasoi hortan ez, baina gero, bera azken finen, bera da. Jaunda jabe, hortxen, buru belarri, goxo-goxo. Eta hori da, goxo oso harrigarrien egizan hori eman zin, ez? Zein zelako lasaitasunez, zelako goxotasunekin bizidun bere proiektu hau. Baina, hemen, gure xaflak dagoeneko zabalduta daude ikusi gutxi gura bera hau da, inbarra dena, eta guain 15 minutuz laberatu 180 gradutan goitik eta betik. Niri gurina astu zait. Zea raro, baina, konturatu naiz. Gurina bukaera motatzean, honek ematen diolako krematxu punta bat, oso interesgarria, eta hau, beti, eta garrantzitsua, beti gozogile krema iten dugunean, gero, gainean iten zaio geruza gogor hori ekiditeko ero, inaldiosuna gurinakin olan gainetik eman, horrek, koipe bat ematen diogu, ero bestela filmarekin hartu, eta tapatu filmarekin, haizerik ez egoteko bitartean, eta horrela geruza hori ez zaigu ingo. Baina hau, garrantzitsua da, beti gozogile kremak erolakoak egiten dituzuenean, gaineko pelikula gogor hori ez egiteko. Hartu, hau, honek bardu ekutzen agotala. Hemen egin ordu iritsia. Ea! Txan! Sukaldeko jolasak. Nola daude porra? Bale, hemen azaltzeko. Bota. Alginatoa. Bainua, alginato bainua hor. Buelta batzuk eman, dena ongi ekartzeko baldin eta hor behian zeo zer itxatxi baletz. Alde batetik hemen ingo deu gure esfera. Beraz, esan bezala, horretarako behar ditu honako koiaratxo bat, berak ekartzen duna, eta esan genezake bitxadera txiki bat berak ekartzen duna. Behin hemen esfera indakoan, 2 minututxo edo itxuin behar die geruza hori, kanpoko geruza hori itxeko, arrantzatuko deu, eta 2 garbialdi behar ditu. Hau ura da, besterik gabe. Hemen onera bota, hartu, onera, eta gero jarraian, platera batera, edo gero zerbitzatuko deun platera baten ez baldin bada, beste baten, errisa izan barrauk ez, gero agian eskukin hartu beharko dugu oso auskorrak izatei. Trukoa. Goiaratxoa sartu, buelta batzuk eman. Atera baino hor bertan utzi, bai? Pixkat. Nahasi. Eta bota. Eta poliki barrura. Hau agian bestela zabalago, olako ontzi zabalago batean ere indaiteke, poliki, venga. Bagoaz. Arratza gorri mamaten dolan jaione. Bai, joa.
buelta, listo, eta horrutzi. Eta oin, egin dana jaion esan, gainean, kanpoan geruza bat gogortzen ari zaio, eta barrukoa likido geratu behar da. Eta garrantzitsua da baita, berak esan duena, gero garbitzea ondo. Hori da, berriz, beste bat. Hau ze, ondixo guaz zuretzako? Lasa, txikiak ondo hartzitut, Tamainakoa, Eta berriz, berdin, pazientzikin, poliki-poliki, alginato edo gure baino hori sartzen joan, eta buelta eman, bueno, hau, norberak hartuko jozu etruekoa. Ziur nahu hortiken, esferifikazioetan aditu eden olako sukaldari bate, hola igual ongoela, baina, bueno, ni jolasten nahi naiz, esperimentatzea besterik ez da nere gakoa, Gabonetan nago zerbait didiko asmori bai? Bai. Eta, hau beharrean, ez duzu nahi, ja koktel eta zibili gara hitz egiten. Eta, bueno, koktelen mundua, akizu, zabala da, eta badaude hor batzuk, esaten duzu nahi, nio! Zein ukurritu esate zaio honi, hau koktel hau. Baina erbakarrik, koktela berez nazketa zeinan, izenak ere. Osea, badaude batzuk betu, ekarritu, imaginatu Tom Cruise, zuetako asko gazteak izango zate, bakizu, koktel pelikula 88ko dela. Kontuk ateratzen nahitu nintzen, izazpi urte nitunekoa. Tom Cruise gazte bat hartzen da, koktel pelikula danok ez du imaginatzen bere buruan nolan nasketa egiten. Bueno, holako nasketen artean betu, ekarritu batzuk. Koketiak. Hau da, arrautza sal bat behar da, eta hor zerbitzatzen da koktela. Eta, rona, txokolatea eta kanela. Hau da, Alemaniako dandi tabernetako koktel ezagunetako bat. Koketiak. Eta garrantzitsua hori, arrautza batean zerbitzatzen. Hau, izena ere, Infected Whitehead Shot. Infektatu dago buru zuri txutea ero. Bueno, hau da, hau zafai sofistikatzuentako egindako koktela. Bloody Marya bako zen, vodka, limoia, tomate zuko eta apio, ez? Bai. Hori gehi garagardoa eta gazta. Baina gazta krematxua. Jesus jainkoa. Eta aldala urdina. Jesus. Gero, Monkey Glass, munduko koktel honetako bat bezala konsideratua dago. Hau da, honek leyendak esaten du, sexu apetitua honek altzatu egiten duela. Probatze izango. Honeroka, ginebra, laranja zukua, granadina, absenta eroaniza, izot txikitua eta gerezi bat gainean apaintzeko. Eta ero izenak esan da hemen daukagu beste bat, orgasmo txillon. Izen horrekin? Hau bai dela txillon. Hau da, orgasmo txillon. Ara. Jeitxo, Zelan dijua? Ja. Enoa, buiari egiten, baina neko orgasmo bada. Zata ikata gabe. Ke puntazo, arra gauza. Bueno, holako baten inbartuzu orgasmo txillona nasketa. Da, vodka, krema irlandesa eta kalua nahaztuta. Kalua bakizu zer den? Zer da? Kafe likore mexikarra. Iepa. Bai. Nik egia esan, enaiz oso kombinatu zalea eta koktela gutxio, bakarra ni oso klasikoa nahi, nik hor kalimotxua. Behizik, ez? Da kalimotxua ginero hemen goxua. Kalimotxoare koktel bada, baina kasu hontan horrek izena omen dola hartu eta beste bat eskatzi zelako, eta pixkat, bai, horregatik. Nik ez dut probatu, entzun da. Zuk entzun da, bai, nik horrelako gauzak ere entzun da, sekula. Bai, lagun batek esan zidan, da komentatu da, haren lagun baten lehenkusuari gertatu omen zitzea, baina nik ez dakit, nik entzundako presioan saltzi zuet. Bai, bueno, bera, beste bat badau, kontatzeko? Bai, baduka bestea, behitu. Smoker's Cove, Kanadako koktel ezaguna da. Jagermaster likorea eta mahonesa kantitate berdina jarri behar duzuet, nahasketa egiteko. Izotza nahaztu eta gero trago bakarrean edan behar omen da. Arrapasak txiribiton. Ze necesidade. Hori moztu din behar da, Jagermasterra da... Bueno, ezagutuko zuezetako batzuk. Niri kontatu diate oso fuerte hamen dela. Entzun dut, lehen guzu baten, lehen esaten gendun arala lagunaren... Bai. Esan, bai. Egia esan kuadriago izan zuten sasoi bat orain Jagermasterra eta atatzen zituztela da. Nik behin probatu nuen eta... Nola esan hori taldea? Dinamita pa los pollos? Antzeko parecido. Obe izoskion bat, jaione. Hori da. Bueno, beida, teknika hauxe da.
eta honako zuku hau bukatu arte, edo nahi duzuen arte, hau bestela ozkaiun gorde, eta hurrengo unen ere indaitek, eta hau ere berdin, gorde. Ni gogokin geratu naiz, honen lantegian non dagoen. Ah, amigo, ba, ikusi. Txurin erantza daukala. Ba, gutxi gora bera. Miren, hemen mermeladarekin izaten den bezala fruitu kantitatearen erdi azukrea izan behar du? Ez ahas, hemen fruitua da osagai nagusia, fruitu gurrentzat eguneko 55 fruitu, eta azukre kantitatea, beraz fruituarena naturala gehitzen dutana, produktu bukatua denean da eguneko 23. Gutxi orduan, ez? Oso gutxi. Eta hori alda sekretua edo zuri zazkin sekretua? Hori da nire autua hasteko. Lehentasuna emaitea fruituari eta azukrea albezain gutxi ezartzea. Beharrezkoa da, baina nentxatzen izmugatzen. Autu hori lehendik edo hasirati zen nuen, nola izan da hastapen guzti hau? Bai, helburua da egitea produktu natural bat. Nik laborantza ekologikoan lan egiten dut, izozkiak ere ekologikoan dira. Eta beraz nahi dut zerbait egin kalitatiboa eta fruitua intzinean emanez eta azukrearekin gordetu gabe. Eta beste berezitasun nagusi bada zure izozkiek esnekirik ez dutela? Ez. Eta prozesua nola da? Azalduko zegin niguke nola den gutxi gora bera? Bai, beraz lehenik egiten dut fruitu purea bat. Beraz, fruituaren arabera eskuz mozten dut edo ez, fruitu purea bat egiten dut, handutan tresnarekin, eta fruitu pure hori gehitzen diot azukre eta ur proportzio bat, sirope bat egiten dut. Siropea fruitu pureari gehitu, utzi ozten, eta biharamunean izozki egiteko tresnan sartu. Hor sartu eta ateratzen da? Bai. Ikusita gastatu dezakegu? Gastatzeko desiatzen hau. Bai. Eta hauek gero hartzeko bolatxoak egiteko eta krematxoak gelditzen dira? Bai, hala ere, bereziki fruitu gorriak badute aziditate naturala eta pektina, eta beraz horiek dira elementu teknikoak egiten dutena krematxoak direla. Hainitzetan jendeak galde egiten daut esnekia badenetz, uste dute badela. Orduan esan genezake honako kukurutxo formako gaieta horren gainean jateko edo ez, miazkatzeko aparta direla. Bai, egokiak dira. Ze formatutan saltzen dituzu? Unitatean, litro erdian, litroan? Bai, nik saltzen ditut litro erdian, unitatean, koilaratipi batekin, eta 2 litro erdiko untziak egiten ditut ere ostatuentzat edo bestentzat. Zenba denboran egiten da? Hor normalki ikusiko dugu, baina 9 minutu edo lehen zikloa. Ni txitxeko presna hola zela. Bai? Miren, Eguberri begira hor bada ohitura batez sorbetea, txampainarekin, kabarekin edo olako edari hori postreta gisa edo hartzekoa. Olako izozki batekin esnekirik gabe? Bai, bezikia proposa. Bai, fruitu gorriekin adibidez, mugurriarekin. Edo pikuenarekin berdin, aranerekin berdin, egia esan aukera zabala, ez da? Esposuna, bai. Probatu. Zuzigor, bixigu ematek. Hor eskaini jazu izozkia ba. Probatuko du, bale? Zure baimenekin. Pikuena. Betio, piku izozkia, zeko ez da probaturik? Ona, Krematxu. Fruta. Kepa, ze ona. Eta hain ez da sekretu, ez da, eta bitu ez dauka ez izatean esneik eta hori. Sekretu bauke. Hortako probatu imar da. Sekretua hau zapaian gelditza. Bai, zeo. Buena bultala. Bai, besteak ere, baina bueno. Bueno, hemen, zeurratu du jaione. Kaita bauzkago. Hau, nire gorputza da. Hau eta lehengo koktel hori kontuz. Hemen, esan bezala. Gure gaietak edo onako arbendola xaflakin da daude, eta bueno, asmoa da gehien bat postre itxuroso bat itea.
Hortarako gu aigea honako pasta moztai honekin arotxo batzuk edo borobiltzen gehiago, eta bestela bere horretan, Indezakezue olako XXL tamainukoa, baina bueno. De Bilbao, bai, esan dugu nago. Hori da, beraz, hemen, gozogile krema, itxasteko, hau zigorren trukoa da, Bai, zerbitzariak maira juteko garaien, dantzan ez hiltzeko alde batetik bestera. Jak. Hor, gainean, gozogile krema. Baina, 2.0 da. Oandik ez deu probatu, oandik ez dezakegu esan. Bueno, seguru, bai, itxuraia bakarrik, begitatik sartu da, lehen filtroa pasatu du. Bigarrena, usaimena ere, hori pasatu du, Bai. Gaietak labetik atara ditugunean, usaila zoragarria, izoskia daztatugu, esfera daztatu ditugu, hiru gauzako zoren asketa nola da. Baina ahotik ere pasa behar du, eta zigorren proposamena da, 3 honako geruza ematea, nik bitan utziko nuke, hau dena gero aguan sartu inbar da, Okoiarak egin. Bai, bueno. Horrela, bakarrik, eta oin, ja ezerrez, oin, holan, nik utziko nuke. Eta gero gainetik arbendola bota behar dizkiozu, lehen turroia, ero zuoratu zaizuna. Hori da. Holan bai. Txapela. Hori da. Txapela buruan da ibili munduan. Itxuroso. Jarraian, gure esferak. Ondoan. Lantalde guztia daztatu ditu ja, hemen bideoa ikusi bitarten da, batzuk hemen egondi janda jan, eta jaion esferak egin da bestatzu janda jan. Eta benetan berezia da, azkenean, hori, esaten dut da, barrutik likidoa, erabat likidoa da, hola, gaina likido hori krematxu bat, ez da likidoa ura bezala baizik eta krematxua, eta dauka holako geruza fin bat, Zigor, oain zure lana, izozkiak jartzen. Zena dituzu, bi ezberdin? Bai, mesedez, koloretsua izateko. Fritu gorriena, bi bola jarriko izkiet, mesedez. Bat fritu gorriena, lehen galdetzeko behatu nahiz, milika izozkien nun da, iparraldean bai nun? Honek iten du xuberoakin muga, hor hauntz izena du herrik, eta bestela sartu beraien webgunen ikusi ezakezue, eta txango batin bertara, benetan merezi du, eta ikustazue, bisitatu zazue, miren. Merezi duela. Merezi du. Izozkia benetan oso goxuak, eta esan du, formato ezberdinetan, tamaina ezberdinetako handiagoak, eta... Bai, eta gero galetu genion, inguru hontaz aparte, nun gehiago eskuratu dezakegu, zure produktua. Santzigun, adibidez, Iruñean edo hasita daude, saltoki batzuetan ere saltzen, eta bestela, jarri beraiekin harremanetan, eta zabaldu bediez, milika izozke Euskal Herri osoan. Bai, zabaldu bedi, mesedez. Ze horrelako produktua maite ditugu txorienen, maite ditugu etxean, eta maite ditugu toki guztietan. Eta gogoratu, izozkia bakarrik udan ez dira jan behar. Bakizu, munduan izozki gehien jaten dituzten herrialdea zeintzu dien, Norvegia eta iparraldeko herrialde horiek, hotz gehien egiten duen tokia, han jaten dituzte munduan izozki gehien, eta guk ere, postre moduan, laguntza geisteko, edo tartean erdian bai. Ospakizun asko datoz. Tarten badago iture, otordutan, adibidez, haragira pasatu aurretik, edo pasatu ondoren, pixkat olako, edariotz batzuk hartzeko, kombinatuta, aukera bada, zaporez berdinak sartzea. Hor fama hartu zuen, zeren sorbetea zan, mandarina. Bai. Mandarina. Baina hori atzen galditzen zen, baina aukera gehiago daukeu, kolore gehiokin. Eta ekologikoan lan indakoak, eta bertakoa. 0 kilometroa. Batipat. Eta ona. Eta horrekin lotuta, sasoiko produktuk eta bertako olako gutizikin postre hau. Nik hor dut, izozki izango dela produktu bakarretakoa urte guztian, esaten da, beti sasoikoa izozkiak, ze honek nola egiten du, fruta jaso eta gordetan juten da pureak. Osa, daukan einean... Izoztu, hortarako biltegi berezi badauke, noski, hotzezko olako makinak eta aparatuk, orduan sasoian eskuratutako guzi urte guztirakoan neukitzen doa, eta gero, produzitu ala, kantitate txikitan ateratzen doa. Orduan ez du beharrik inon hartu beharra, ez dana berea. Bueno, tamainen. Ondo.
Bueno, hau zer, dastatzea ez terik ez. Nik horri beste izozki bai jarriko nioke, baina bueno. Zein, nun, zein... Izan ez ere... Baina, kolorea ez da aldatzen, Gauze da, zigorrek olako trilogiak izugarri gustatzen zaizkio, zigorri. Hemen dauzkegu 3 esfera. Zaguk ibili di hemen, Hemen dauzkegu 3 xafla. Hau, badakizu egiteko beti goiara eta behar duguna da ura epela, bale? Eta hor, oan bai. Parkatu, uste nun berdina ziela, horretik, onja aldatzen da, parkatu. Mea kulpa. Eta bihurri hau